Gaur sukaldaritza estropada izango du traineru bat eta bikide Andoni Campos Oriotarra Arraunean eta ni patroi adilagunak. Orioko Andoni Campos arraunlaria dator kozinatzera. Postre bat egingo dugu elkarrekin. Txokolate eta karamelu tarta xantiliarekin. Arraunketa kontuak izango dira nagusi solasaldian, baina beste eremu batzuetan ere nabigatuko dugu. Lehen luzea egin eta zua arde jatetxean egingo dugu lehendabiziko ziaboga. Gure gozoarekin nahikoa ez balitz jantokiko arduradunak Landerrek postre ederra prestatuko digu. Gazta izoskia, intxaur bizkotxoa eta irasagar krema. Gure kaletik atera gabe bigarren ziabogara iritsiko gara. Josetxo Arrutik, Andoaingo Arrutik gozotegiko gozogileak herriko pasta tipiko batzuk egingo dizkigu, kandiak. Kandi izenak, kasu honetan, ez dauka ingeleseko hitzarekin zerikusirik. Kandi, Andoaingo monja zenaren ama kandidatik dator. Aiba marrekua! Venga, Andoni! Ziu! Iu! Iu! Kaixo lagunok, eguerdion, ongi etorri Sukalherrian trainerura. Bi gaituk, baino bandera irabaziko jau, ezta? Etzakela dudekin. Etzakela, gaina basik behizak hemen gozogintzai emango zio egurra, eta basekiatik gozogintzan abila izela gainea. Bai, iten da jaten gehiago. Iten da jaten gehiago, jale. Bagaituk bi. Bueno, elkarri ningo jau, ikusiko eko, piltxo bat ingo jau, karamelo eta txokolate duna. Ta gero, nata pixkat gainean, danak goxatu erazteko. Adi lagunak. Bueno, lagunak, Andoni garatuko ja ikusteko zagai asko dakaula, baino erraz izango jau. Hemen txekaunadek kebrada gaieta, bale? Bai. Orduan, hau izango gure opiltxuan oinarri ja. Eta hemen, ingo jaunak, hemen zekau almendra irina, zekau azukre glasa, dala azukre normala baino xetuta, hemen azukre normala, irina, horrekin ingo dugu volkan bat, eta bertan jarriko dugu arrautza, eta gurina masatxo bat ingo dugu, eta osgailuan sartuko dugu, pixkat ostutzia gero lusatu alizateko, bale? Lusatu ondoren, jarriko ditugu olako molde pare bat, jarriko izkiago hemen, eta labian bukatu ditugu egiten. Atera ondoren, esan dugu karamelo eta txokolatena izango gala, orduan hemen karamelo ingo jau. Ingo jau karamelo gorritu, esne gainakin, tofetxo bat ingo dugu, hemen dazkaun gelatinak uretan bihunduko ditugu, berta bota eta gurinare bai, eta ingo du tofe bat. Tofe hori botako dugu gaieta barruan, eta ostultzen utziko dugu ere bai. Ondoren, ingo dugu hemendek, txokolate emulsio bat izango bazan bezala, ingo dugu nada esne gaina berotu, txokolatea bota, ganaxain, eta gero emulsionatuko dugu gurina botatzen. Eta hori ere bai, opiltxoan barruan sartuko dugu, orduan ja izango da gaieta, karamelo eta txokolate. Eta orduan, txokolatean nola asko gustatzen zaigun, ingo jau hemen bainito bat txokolateana, ingo deuna da esne gaina txokolatekin da gelatinakin naztu, gaineti bota, eta ja opiltxua ja prepauta gatukoa. Eta gero gainean xantili bat ingo dugu. Xantili bada nata montatua. Eta ingo deuna da hemen dakau nata, azukre, bainilian pepita gateko izki jau, barruan montatu, eta gainean jarriko zio. Ados? Eharra, no? Eharra, jo. Dana gustatzen ez da? Bai, dana. Bikain. Bueno, nola jungo gaituken martxa hartzen, pixkanaka. A ber, ni jungo, bueno, hiri jarriko ja topiltxua egiten, ez da? Zer irutze zaik? Moldatuko baiz? Bai. Bale, jarri hemen hobeto. Hemen txe jarri hai. Beitu. Eta horre ingo ekenadek. Hau bota, bolkatu dana. Bai gainea. Bale. Gainuntzeko osagaiak, aurrenan lehorra botako ditugu. Dana gainea, ez? Bai, dana gainea, eta hau pixkat dana naztu, eta jarriko dukenadek erdilan arrautza. Vale? Eta nik ingo jatenaek hau, punto pomada esatekena, guain nahiko korraziok, emango jota, 10 bat segundu mikrouinean, eta ingo duguna da pixka bihundu arazi, vale? Orduan latxe garriko jau, 10 segundu nahiko, bestela urtu itek eta etzaigu komeni. Oidek, horrintza guain, zulotxo bat erdilan, arrautza bota barroa,
Vale? Azalik ez, Vale. Oso ondo. Eta hoi botasak barroa. Eta aldi berian itzeiten jun bergaituk, nik jun da labia ireki. Venga, vale. Hau ja nastutzen gu nauk? Hoi nastutzen jun, betu gurina, betu 10 segunduan ja nola gelditzean, Hola bihardik, eta ordun. Sekretua zer de biuntzia, ez? Bai, biuntzia, zeatikan, geho, guain, hor jarko eta guain eskuakin, lasai, nintza pizka zulo hundi joa. Oide garrazoia, eta juna hor, dana goxatzen, txirriki txarraka, bale? Eta ni beste aldetikan, tofeiten hasiko nau. Eta aldi berian komentatugu, entrenamentuak eta nola hasi zeate, ja hasi aldek? Bai. Ja, hilabete bat obaek, ja, hasi gaitukela. Bai. Aurreneko bi astetan nola pixkat txasisa martxan jarri eta odola korputzen zehar moitzen da hasi ginuan. Azten 3 bat entrenamentuta hola. Azten 3 entrenamentu gutxi alda. Bai. Zuentzako bai, eta? Gutxidek, eta gaina intensidadia oso xoa, pixkat, ergometro pixkat, minimua, eta korrika, o espesik, eta... Nola azte zeate adibidez, zerdek entrenamentu minimua? Osea, minimua zuentzako netzako ziuru máximo, egela. Gutzako izan dek, azten 3 entrenamentu esan diten bezala, eta gero ite jau. Entrenamentu kasuntan igualak indizkiu. Abdominalan kore lan horin, abdominalak baina... Gorputzan tronkua esango genian, ezta? Eta barrualdeko lan hori, azkenen gu gero abdominalak eta egur asko hartzaiek, 10 hilabeten zehar, eta ergometro 2 modalia daitezkiu, bat aurki mugikorrek, eta bestia traineruko modalia dia, tostartekoa bezala. Osa, bat mugikorra ditzezunen aurretatzea purtzekera moitu, eta bestiak geldikan ipurdila. Hori dek. Eta itezki jau, adibidez, 20 minutu aurki fijon, jaraien, eta gero aukera utzi zitzigun, ordu erdi korrika, ordu erdi aurki mugikorren. Eta hori ja zuen kontu? Hori ja gure kontu. Jendia ze aukeratzik normalian? Pentsasak, hasi ginean justu orduntxa IPO-bia pasataz itxon, eta gutako batzuk ingenin. Osa, IPO-biare inuan? Bai, soa behinin, Zaito ondo sartu aiz ordun entrenamentuta, ez da? Arreba ilauntzea. Erbilanetan? Oidek. Vale, onda. Eta, jendiak, IPO-bia indata korrik ebileena, pixkan askatu eta zio korrik eitiaz, eta orduan, mobila hartzik. Gero gertatzekenaek, ikiari gorraek, makina aluboi. Bai, Este oso eraman erraza. Zeatik hande gain zaila. Beti irabaziteik. Buruz beti irabaziteik. Buruz irabaziteik, baina raulari bat entzako oiestik egin zaila izan behar, ez da? Bai. Bai, azkenen gutako momentuiko okerrenak hor gertatzeituk. Bai, proba fiziko. Pentsatu zak, ohandik ganez, baina gero udagarin sartze ganen esan dilaten 20 minutu horiek, ni urtzeituk 3 ordu erdiko. Eta hor ja, asko aldatzek historia, burulan asko sartzeko. Burulan asko. Egila esan, hor, resistentzia berrizatek, forma nion bilardek, baina buruare tinko hor zatekenakin, ez da? A ber, fizikoak zer ikusi handi jaskak, baina, eske, buruz ez baldin mago ondo psikologikoki... Buru alperrik, o gorputza alperrik, ez da? Alperrik, gorputza. Estek, ire rendimendua estek iguala. Hori adibidez ikusi guan ondo, konfinamendun. Konfinamendun, gure etxen bakoitza bere entrenamentuk ingen izkin, pentsasak, berez makina fizikon inda entrenamenduk, inoizko ondone, omerko benike fizikoki. Inoizko okerren, hau ginoan. Eta dana guan, burua. Dana burua. Burua ez bazio zentratuta, gorputza dezentratuta. A2. Eta bueno, azte zeate, txirriki txarraka pixkanaka entrenatzen, guantxe, ja urti azteko ze entrenamentukin nahi zeate. Oan ja pixkat espezifikoek, ez? Pixkat ergometroko karga aurki fijokua pixkat gehitu itek, indarlan are bai sartzek, indarlan espezifikoa, pesa batzuk, eta gero onena ura. Ureta ateratzea. Ureta ateratzea, futbolista batek zelaia ateratzea zela, ez da? Oide. Hau nebe golaxe, oso ondo, notatze eskufinak agela eta ondo modatukela hori. Hau sekulo ez ditin, Guain hau inberdeken nahi gola, pixkat. Jendia ez da, hemen sikina ziok, ez zio sikina, dana janariak, ordu dana harrapatu. Eta guain pixkatola, moldeatu pixkat, guzti grumito txiki batzuketan nola dauden, pixka grumito hile jun arte. Eta horren hori onditeko, eskuak pixka garbitzeko, behizak, irin pixkatekin, eskuta bota, horrela xe, eta hola zanpatu, eta atea, zikindanak, eta esku garbikin errexu ingoek. Horiek hemen barrua bota, no? Horiek, dana barrua, hori dana janariak. Bueno, eta hemen ikusi karamelua, ja, haidela koloria hartzen, jade gara ja, esne gaina bota, eta geho, gurina, botako zio,
guain kontu zibili behar dago, Guain hau dantzan aztek eta adi bili behar gaitu. Bueno, eta entrenamentu horietako historia, basikiati taldeko gozozaliena, gozo gintzan aditua izela eta enamatitukela ire pastelak eta historiak, zer amatek, zer prestatzen dek? Tokatzekenaek nere urtek tokatzeituk urteko azkeneko asteburun, temporadako azkeneko asteburun, orduan azkeneko 2 urtetan, eman izan dut gero hotelea jutegeaneako, bizkotxo batzuk, eta nola azukria eta pixka zainduin berri izate jaun udaran. Nozila emate jat. Nozila emate, Nozila emate jat, eta bueno. Eta jendia lauzok egate, no? No, jatei, baina. Horrik usteituk egiten irriparek. Bandera irabaztia baina hobiek, hori. Vale. Eta gero, gero afalleta eta hola beti emateizkiak. Beti guztezea postren bat bestia ematia. Zeintzu dituk, bizkotxo esandek, nute amatek, ze pasteliteituk. Gaztatarta, itetjat. Vale. Zeitek, labien intakua edo... Labekua. Gero, bestiatzeak asko gustatzen da. Vale. Nei gakik, kozinero ez basaio gustatzen, hobiak. Ezin gozu batea, Vale, hori uste ja hartu ikela, ez da? Bai, hartuik, eta guen ningo ikenadek. Bertan jarri, eta ondo zanpatuko jo, azkarro ostutzeko, vale? Horri inbedikena guain deko, zailuan sartu, ostu, pixkat gurinak gogortzeko, guk ondo luzatu alizateko. Hori, eta hori jartze jok, gainian bestite jok, eta guain zabaltzen dugu, lasai, vale? Vale. Geo beste postre bat, hau, pixkat esperimentatu nien. Facebooken ikusi nien bere garaien, eta zain, apuratu berdit eta koarriako batzuk izena jarri zitzen, flauni deitzeziek. Flauni? Flauni. Osa, postriei hori, osa. Ez, postriei izena jarri zitzen, flauni, osa, flani, brauni, o... Dek, hortik antzia gauza. Dek, aspin brauni bat, eta geho gainen gaztazko flana. Ona. Eta hori ziok, bueno, hori... Karri, meruan nire errezetakin, etorri berritzan honea, flauni famoso horrekin. Bueno, hemen bagitxestik, hori oso ondo zertuek, hemen ikusiatek guandikan pixka karamelo pixka galditzek hemen, baina jungo gaitu pixkanaka, eta karamelo hori jutean ian, bueno, ia, ingo deuna ja. Hau nahi, urak endu, berta sartu, eta hau hemen erreserbatuko jau, baina gero epelia mantenduko deu, hor gaietan gaina botatzeko, bale? Eta bitartian jungo bea, zua arde jatetxea, eta ikusi nolako postrein duen. Ikusi zetxukuna. Haupa, Joseba, Lander naiz eta Donostiko Aldezarren gaude. Gaur, Zua Taberna aurkeztuko dizuegu. Zua proiektua orain dela hilabete batzuk hasi zen, Donostiko Aldezarrian, eta gure intentzioa zen tradizio platerrak berreskuratzea eta publiko berri bati aurkeztia beste imagina eta beste estilo batekin. Diseinua, Zuaren identitatearen parte importantia da. Guretzat ez da bakarrik ondo jatia, lekua gustora egotia, ondo dekoratua eta akonpainatzea janariaren esperientziari. A Fuego Negroren lokala eredatu dugula eta bereien filosofia ere pixkat mantendu nahi dugu. Gure karta motza da, baina elementu asko dauka. Eta daukagu opzioa razio osua edo razio erdia hartzia gehiago probatzeko opzioa izateko. Horein etorri nirekin eta prestatuko dugu niretzat postre goxoen. Gaurko errezeta gure postre berria da, errepresentatu nahi dugu sagardotegi garaiko zapore eta teksturen reinterpretazio bat. Sagardotegiko postre elementu guztiak hemen daukagu. Lehenengo elementua ardi gaztaren helatua da, gero bigarrena merenge italianua egite dugu ospin sagardoarekin. Horretarako behar dugu arrautz zuringua, azukria eta sagar ozpina. Hirugarren elementua izango da intxaur bizkotxua. Horretarako behar dugu legamia, azukrea, arrautzak, gatza eta intxaur krema. Eta gero adornatzeko erabiliko dugu irasagar purea eta sagar krema. Hasiko gera merengeakin. Dena nahastu kazolatxo batian, hasiko gea sagar ozpinarekin. Gero azukre bi katilu. Eta azkenekoz arrautz zuringoa. Baino marean jarri, gero ateatzen dugu eta prozesua bukatzeko merenge formatxoan ematen dugu.
Hurrengo pausua da, intxaur bizkotxua. Osagarri guztiak nahazten ditugu, irabigailuan ematen diogu ondo, eta gero sifoian sartzen dugu haize hartzeko. Eta gero mikru uinean sartzen dugu, eta segituan egiten da. Sagardo spin merengitxoak ja ostudia, eta orain ingo dugu forma eman. Gure sukaldaritza estilua, euskal tradizio platerrak hartzea eta buelta bat emantia. Eta itxura ere evoluzionatzea. Adibidez, arrakasta asko daukan plater bat zurrukutura da. Bakailu sopa bat, baina egitu dugu gure bertsioa. Ja daukagu osagarri guztiak prestatuak, eta ben hasiko gea platerra montatzen. Lehen biziko, bizkotxua, gero sagar krema, pizkatxo bat, gero sagar krema, izozkia, hemen erdian, sagar pizkatxo bat, eta bukatzeko merengiak. Bueno, Joseba, hemen daukazu gure postrea bukatuta, nahi dezunean, zuara etorri dezakezute, gure platerrak probatzera. Donostiko Aldezarren gaude. Agur eta mila esker. Hau palander, oidegoi postre txukuna indezuena, zenba gauzatxo eta ze txukuna eta ze harra. Gaina mentxen bertan zaudete, ea daztatzea juten aizen. Horrela jarraitu. Bueno, gurean jarraituko deu, eta hemen txe, Andoni, koituzak, hemen tofe hau zekau, ja karamelo danak urtu dituk, eta oingo joanek gurina bota pixkat krematxuo gelditzeko, bale? Ni jungo nago, iten txokolate krema, eta ik lagundu berdea, biztuzak, hemen osgailuan sartu ekena, ik euk indekena, ja pixkak hortuko guan, ostu da, eta martxan jartzeko gaituk, bale? Bai. Oingo jotena, bezak, nola gortu duan. Inberdik nahi hori gurina gortu. Gehien bat gurina bihuntzek eta gurinak urtu itei, baina ja, hola, gorputza hartuik pixkat, eta ingo jaunaek. Hemen esan bezala, bi molde hauetan jarriko ju, hemen txe, hau jarriko ju, eta bi ingoitu, bale? Hemen gainean, abaek, irin pixkatekin, eta hemen mango jat, aberdakaten, katxizla, hemen txeka, ni bai. Bale, hemen ingo ekena, dana ezak luzatu, Usketa bat hartu berdek, inberdek hau baino pixka luzeatxio, geho barroa sartuko jaulako, goraka jarriko jo, eta geho mostu ingo zibizkina, bale? Ordu nau, irekontu plastikoak endu jok, eta pusketa bat ateazak. Segeatu berdik, oso fina? Oso mia etzakutzi. Bai, ez, gaileta goxuek, eta... Mostuko jat, o... Bai, irekontu, mostu hola, o labanak inaioak, edo irekontu. Bale? Oide, plastikoa eskutia barroa, garrantzitsuena. Hemen hau bueltako pixkat emango zio, eta aurrea. Bueno, hori jotarra izan dat, Andoni, zenbat urte arraunian galdetzia zer dek, hortak hasi baino lehenu zitzan arraunian, o... Hemen, honek gainetik ebota ingo ziot, ez? Bai, pixka bota jo, baina gehiagi ez, bestela lehortu ingo zaigu asko, bale? Oide, hola, eta iman berdio, buelta txiki bat, eta geho buelta eman bere, bale? Olen jok, irina danian antzeko ukitzia, horrela, bai, pixka gehiago bai, eta asko ezak findu, bestela, treskantza eukiko jo, bale? Oide, eta gainuntzekua, ni jasokoit, eta osgailuan sartukoit. Bueno, no ez hasitzen arraunian. Ba, ni arraunen kasualidadez, hasi niñun. Kasualidadez? Bai, futbolen ibiltzen niñuan, bai, eta futboleko denboraldia bukatu genin, 12-13 urten eskanaen, bai, eta arrauneko, batzen, prestatzaile bat, etorri guan. Eta galdetu zitxun, ea zergatikan ez ginen arraunea juten probatzea. Eta, futbol taldeen nire edadeko eta ni baino urte bete gaztioko batzuk itxeuden, da, etxekit, 10 bat o 14 bat ola hasi ginuan, eta hola, hasi niñuan arrauna. Zatana batea, arrauna probatzea juntzinaten. Bai, arrauna probatzea jun ginuan, eta nik ginen aulkin mugikorreko denboraldia, bai, eta gero, Ikeari gustatu zitzaian, gusta sentitzen niñuan arraulari bezala, eta... Orduan, zenbat urtekin hori, 14, 12, zenbat urtekin? Hori, 12-13 urtekin. 12 urtekin. Eta... Gaur egun arte arraunen segila, tarteko 3 urte kenduta, 3-4 urte kenduta. Lagainuan, oso gertatuan? Naskatuta, naskatu ininuan, gazte denboran bakik. Hor, 18 bat urtekin da... Txoro aizia. Txoro aizia, eta... Vale. Ire bizitzakin ez tekik segin, eta horre zain, ala, fuera. Zenbat urtekin izan nuen hori? Hori izan nuen, zeni horretan, aurreneko urteabi, 20 bat urtekin izan nuen hori. Hor utzi nilan, eta gero hasi ninuan 3 urte barru, ja gaitu gitzeiten 2015-en,
Vale. Hasi ninuan Getarin. Bai, Getarin, arraun. Hori jon zezate ziren hori jonek. Aita itzen gabe eukinin. Demoa bizkaten, karo. Aita itzen gabe eukinin. Demoa bizkaten. Bai, Eta gero, kuriosuek, ze Getariko entrenatzaile ordun hori jotaragoan. Eta entrenatzailean aita, eta nere aitak, guri etzitxuguen, ez erre galdetzen. Baina behaiek bilak elkartzeituan kiroldegin, deporte egiteko, eta behaien arte, nik ze Antonio, zeo baldegik, eta ik Angel zeo baldegik, eta bilak ideik, ez? Bilak guri ez erre galdetze ez da, hola, biltzeituan. Kauen la mar. Eta noiz inuan saltua gero, hau behitu zake, guain, hau hartzeko horrela, suabe, Bai. Hemen jartzen dek, eta inberdek, ez dira barroa, bestela puskatu ingoek, baizik eta hartu eta barroa eman, eta goraka jarri, bale? Bale, hola, suabe, bale? Ni bat ingoin ebaek, bale, hola, suabe, iten dek horrela, eta, guain, zanpatutak akenian, behizak, labanakin, rast, hola, eta jo, eta gero, behin moztuta da honian, eta jo, ondo itxita, ondo zanpatu berriro izkinak, bale? Oitek, gainean jarri eta gero moztu goetu, nebek? Pizka gehiago mango zion, no? Pizka gehiago findukoek? Ba, pizkat, baina ez atzkoetzak findu, bestela finegila geratuko zai, bale? Bale, eske gaine ireaita, arraunen karteko aurrenengo presidentia izan, no? Aurreneko presidentia. Laguntalde bat elkartu goan, da esan zinean, bueno, munduko arraulari honenak sortu behar dizkio. Eta helburu horrekin hasituan, eta hor hasi, urte txukunak intzizkinen egin. Eta bueno, eta aitak gauza hau edanak nola kontatzizki, guain ze kontatziki geta janeonian, da bestia, eta... Hombre, nik hasiera batetik esan itxon, Getarian joala, baina nire idea beti hori joa bueltatzi, esan nuan. Zekit, tramite bat bezala izan nuan, Getarikoa. Eta azkenen hori joan arraunen itiak, hori joan nibelazkeak. Eta estek danok ez igual, hor goiko traineru elite horta iristeko. Orduan, bai, nahi nin kanpoa jun, kanpoan nire burua semo zibiltze esan ikusi, eta gero jabein pixka prestatu honeola, bai, etxe etorri, eta etxe egurra eman. Eta hori esan dit, 2015 Getarin hasi, segunde irabazi ginen, RC1, eta beste 3 urte gehiago iniskin, eta 2019 garen urten, ja esanen, ziklo aldaketa bat gertatu ban Getarin, eta esanen, jazta. Haudek. Aurten ez ban hau juten hori joa, ja inoizen hau jumo. Eta ju ninuan, eta aurreneko urten hasi ninuan B trainerun, baina ja tarteka hagan goiko trainerun entrenatzen nin. Osa, AZT mailan, ja. Horiek, ja AZT mailan entrenatzen hasi ninuan tarteka, aurre denboraldin estropan bato bestere jokatu nin, akokin, eta azkenen horrek motivazio emateik, bai, ire etxenago, ire bizitzako klubenago, eta horrek motivazio estra bat emateik jarraitzeko, eta burrukan segi, motivazioa zerun itxekan, eta balako baten, usteit bigarrengo hastia hau, 3. izan zala, ligakua, 2019 garen urten, Galizia eman zitxan, entrenatzaia. Eta jokatu nin, Koruñan, larun bateko estropa, san ere debut eguna, eta ze gertatu guan? Irabazi genin. Osa, izan nuan etzako, bueno... Txampetxua baino guztua etxea, no? Bukoeran, bukatu eta enitxekin, ez neharrin, ez oriontxu sentitu, etzekit, sensazio... Earra. Esplika ezin deken gauza baek. Hori izan dekirek karreran izan dekirek momentuik politena? Nik jarriko niskin, 3 jarriko niskin. Bai? Gero, Galizitik bueltatu, eta herri guztian aurren, bandera hori... Ongietorri jaitia eta hori dana. Hori izan honik jarria, gaina koarriako bat ostxe plaza ondon biziek, eta bideoa grabatu zitzen, hola, primer plan, jasota sekat, astintzen bandera hori. Eta gero urte igualen, liga irabazi genin. Nahi, arra sarrera inuan nahi bai, ez da? Bai. Suertia eukilat. Eusen sinarteko mokua. Suertiare bilatu itek, baina suertia, egila esan suertia eukilat, ze 2003-tik liga izanetikan, hori jok inoiz eztik irabazi, eta ni jundako urten, irabazteko aukera eukilat. Igual ire puntxua gotauan horre, hombre. Zer ikusi pixkate eukilat. Hombre, pixkat baino gehiago, horre hon. Eta, jarriko nike baitare, liga irabazi genunen herriak intzitxugun resimentua. Izanuan, hori bai izan, hola... Bortitza. Bortitza ez, ikiar. Hori jon erraunaek. Kultura baino gehiago, Bai. Hordek. Bueno, hemen ikusa zen goiaten, Hemen ingo jaten, guain, 2 papeltxo hartu,
Eta hauek, labea sartzen baizkia bolaxe, guk lantokian iten diaunaek, igual egun bat utzi, kanpuan, eta iteikenek hemen asaltxo bat ateatzeko eta lehortu itek. Eta orduan ez tek eroritzen labea sartzen baina guain nola inberri sartuko jaun, komen izatek, jarri hola, papel albala, barruaino, ondo zanpatu ere bai, iskinak esan diauna hola, guantxe zapaldu ditugen iskinak ere bai, ondo zanpatu, eta txitxirioa jartzen zizkio gainean, horrela xe, eta honek laguntzeik, gaileta ez eroitzen bera. Holako italde gaztatartaiteken nian. Ez, Ez? galletak initeit. Galletak initen, galleta puskatu da, Galleta puskatu gurinakin, da, da. bai. Vale, eta hau, 5-10 minutuan indaukiko deu, Hemen txejarriko deu, eta ikusiko zuen hola, zeituan indaukiko deu nahu. Hau esek, martxan dazkau. Haure bai, pixka txukunduko jugau dana, eta hau ingotena da bestiakin naztu, eta hau aldo berrio zapatu, eta berrera beli, behin da berriz, dana gastatu arte. Vale, hemen txutziko jau. Eta bueno, egia, esan gaine, liga irabazi zenuten oso berezi egin zenuten, ez da? Bueno, ia parte hartu zenuten bai arraunlariak horri historia askotan. Hola, pixkat, sorpresa izkutu zela izanuan, festa antolatzea sarduratu zana, eta horri gure gana, batzun gana, eta bueno, parte hartuko genin festa hortan, pixkat, arrauna hori joan berezilekelako, eta arraula jata herrian arteko lotura berezioa sortzekelako. Eta egia esan, hasieratik izan honik jarri Usadi Josarren bezala arrauna arrantzatik zetorek, hori joko itxasontzioitako baten ekarri zitxiguen, playatik barrua, gudana puntan jarrita, plaza guztia beteta, gero jo genuan atzeko partetik Elizako zimitaio ingurua, eta entrenatzaia Jon Salsamendik, speaker lanak intziskin, da bakoitzan berezitasunak esanez, jetxi ginuan Elizatik barrena, aldapatik barrena, pasillo baten zehar, ez? Gazteek, hori joko jendia, eta udaletxeko ataria junginuan. Eta udaletxeko atarin geundela, ekipoko bi, Ibon aldape hori jotarra eta Joritzi geldokua, Joritz pianon jarri guan, eta aldapek hartu zin mikrofonua, eta aldapek indako letra batekin, batek pianoa jo, bestiak letra kantatu, herri guztiak parte hartu zin hortan. Eta gero bandera astindu genilanen, berri ze aldapek eta nine honek, bertso batzuk eta kantatu genizkin, pixkat... Bertzolaia ere bala izordun, plaza gizona izi. Plaza gizona pixkai, bertzolaia ez. Bertzolaia ez. Papateko gutxi. Samen botatzeko, papateko gutxi. Itatzi eskeota baina papaten gutxi. Eta bizi, kantatu genizkin, da, bueno, guztu, azte zin. Ikuste ja begilak dizdiratxu gartzezki emozionatu iteaiz, no? Bai. Esan di, jale no. Dek, ire bizitzako, ire ametzetako kluben, ametzak egi bilakatzia. Egi bilakatzia. Falta zeak engauza bakarek aurrena kontxa jokatu, eta beste baten kontxa irabazi. Hoxe falta zeak. Hori ingoanik ella... Ingoek, zeatik ikuste zaik boen dakaken sasoian da boen dikiatzezekena zenbat urte azka boen txe. Oita maika. Beste urte batzuk gatzezkik. Honenak. Neska gaintzeikor. Haber, izarte segita... Izango jo, hori gorputzak izango. Bai. Bueno, hemen txai gaituk, hau, listo sekau. Ikusi, ja, dana juntzako, gurinakin ikusi, gurina botatzen pixkat loitu ite pixkat. Eta gero hau jane xamurro galitzen. Ordun, sekau, galleta martxan, gero botako zio hemen tofia, gero botako zio txokolatia, gero ingo jau txokolate gainitu botatzeko, eta natak igozotegia. Etorri haina ekenien honea ere bai zerbait prestatzea, gonbidatuta ho. Bueno, gurian jarraituko deu. Hemen txe, ja, galletatxo gateitu gula betikan, eta ingo jaunaek, beitu, erraz, hauek endu, eta hauek txitxiroak aldia berrera bili, eta papeltxuak ere bai, aldan neurrin, aldan gutxina bota berda zakarreta. Beti esaten deu, jatetxetan, ondo jakingo josetxoke bai, obradoretan, bagi nola irabaztean diru gehiago, gutxio botatzen zagarrontzia, gutxio botatzen una zagarrontzia, gehiago aprobetxatzeu. Bueno, beitu nola gelditu dian, hau esek enduko izkio ja, horrela esek gelditu dia, eta guain ningo deuna da, ik lagundu berdiak Andoni Beizak. Esne gaina egiten. Esne gaina montatuko ju, hemen dakak. Barila,
hemen txemango ja nik boltxo bat, hause. Entrenatzen jarriko ja, no? Entrenatzen jarriko, bai. Eman da eman. Ergromentua, oidek hemen sukaldaritzako ergromentua. Bueno, eta enik ingo jatenek, inbertiakenek, behitu, baina honei sekulate aldeo baina batzui pepitak. Ez, baina ez. Venga, gainak oso gintza guztazikela hori ikasin biharrek, Ikusi indit, baina... Ikusi, bale. Ba, izak, erresa izatek. Bueno, haudek iria. Eta hauden iria, peixak. Iti ziunek, erditik ebaki. Bai? Niko lehorra zioka, baina, bueno, zozeatako ziu. Eta behin ebakitzeken nire erritikan, alboz jartzek, ikuste ja nola zuteken hor. Hoi deitze ziu, bainan kabiarra. Eta hoi, elatu baten hola puinporta horiek ateatzituken nien da krema pastelera batien da, hola iti jaurra jatu. Guztalde, hemen zeu dut importa hona. Haude, kabiarra, erabeliko jauna. Beizak, hemen ningo jat, eta besti galduko. Venga, eta ikasteko, injok beste erdillai, eta gero beste inoiz botako basu, eta haure bai, krema pastelera bat iteko, natillas batzuk iteko, eozer gauzateko, bota, eta infusionatzeko bendikan horrek, kiston sustantziak, eta guzaituzak, Zaporia. kistona segak, galanta. Bueno, eta hemen ningo jatenek karamelo jarri, eta urrengo denboraldiai, ze eskatzen diok, ze... Ba, egile esan baja asko, eta importanteak egizkiu, Bai? baina, bueno, alare gure helburua eta hori joan helburua gala izan berdik, hor eskotxan dan, gerra ematen eotiadek, eta nik uste dit... Emango zuela, ez da? Gaudenak hor segi eskeo eta tope preparatuta, emango dula gerra, urtero. Hori jo beti ematei gerra. Hori jo beti ezindek. Beti ematei gerra. Aladek. Eta orduan eskatze jok, ze horre otia, aurrian eotia, baina banderan bat, ozeo, Bai, adibidez lengo... Kontxan ibiltzia, ez da? Kontxa beste aparteko gauza, hor suertiare berdek, baina. Lehen urten adibidez banderik ez geni irabazi. Baina pelean ibili ginoan da, normalen burrukan ibiltzea izenen bandera bat beste eroritzek. Normalen. Purillan ahola, eta hor aurren ez beha bigarrena, baten batian eroritek, ez da? Vale, bueno, bota ez gaina dana, eta azukria dana, pixatuta da ota. Eta nik hau ingoiat gorde. Gorde, ingoiaten edek, behitu hau ingoiaten plastiko txiki baten sartu, eta ozgailuan sartu, nondakaten nire filman, mentxe. Hone ematen hasiko nola. Horre eman, bai, eta hoideak, eta astean ian arrotzen kontu zibilia ize, behin arrotzen azteken ian, gero pasaitek, bai, kontu zibili, bale? Hemen jarriko ziota guxe, gordetzeko, baina, eta hau hemen naiz pixkatitxo iten, zeatik, hor karamelua botaiat, eta karamelua pixak gortu berdik, txokolate botaino lehenu, bestela dana naztu ingo zaigu. Baina, bueno, hori gutxi, nola ja epelian zehon, ni uste laizter, jau hasiko ala azalako gortzen. Beitu, ja azala egiten bezala azizako, eta ja azala pixkatintzako nian, goziu txokolate bota, eta ostutzen utziko jau hortxe bertan. Eta ostutzeko eta ez eroitzeko, trukito bat. Nata. Bai, nata, nola jaiz? Gutxi falta zaikor, Hor ja semimontaua pasabek ja. Pixka gehiago itekenien geldiu. Bai, ni uste ja ia nahiko. Hemen ingo ziunaek, ez moitzeko behikua, hola xe jarri, eta xoa egotako zio. Eta banitxa bestian bila. Bueno, eta azkenengo urte hauetan, azkenengo urtetan, irea eta elkarten zitxonetikan oainea, filosofia eta historik eta entrenatzeko moduak eta asko aldatuko guan, ez da? Arrauna munduan. Ikiari, aldatu estan gauza bakarraek, leheno esan dit jauna. Hori jo beti horpelean ibili berdula, eta... Hoi beti, no? Beti onena izatian bila, humor deula. Baina gainontzen, entrenamentuk asko aldatu ditu, jende tipu hori asko aldatu, leheno azkenen herriko eta ingurutako baserritarro isku handinak itezilen arraunen, eta gaur egun ja deportista gaitu. Semiprofesionalo esela konsideratuta daudek, gauza batzutan, beste batzutan ez. Eta diferentiak, entrenamentuk askoz gorroituk, askoz espezifikoituk, medikuntza sartutaziok, prestaketak, danetikan. Alimentazioare azkenen pixuak izugarrizko garrantzi hartzik. Leheno zenbat eta 1 kiloko goio euki, orduan da indar gehiagoan. Eta noiz hasiguan traineru baten ja pixuak kalkulatzen? Hori zehazki etzekit jatezaten, baina esatiaziok azkeneko 2007 urten, hori jo kontxa iragazizien urten, traineruko media izango guan, 78 eta 80 kilo harten. Ja orduako ja jetxita, gara izarretatik. Eta gaur egun
75 horri bilikoek. Baina didez, pixu baten barruan sartu behar txatetan hon artian, ez da? Ez. Baina, Traineru- patroia bai, ez da? Patroiak pixu minimua sekak. Minimoa. Minimoa, Gutxo balin bazea pixua garri berdixi, Horidek. no? Hemen lekeitioko patroia honuan guekin, da Horidek. hoize kontau zitxigun, zeo zeban itxikan nik buruan. 35 kilo sekeko jek. Vale. Baina arraularik libriek. Libriek. Vale. Traineruak euki berdik, 100 kiloko pixua, arraularik libre. Eta hori, janari ja nik adibidez oan nire epoka gizenen niok, baina bueno, nire epoka astunen, esango. Bai, Zenbat kilo galdu biharritu guain puntxa jasen. Hore pixkat osgailuan sartuko izkiat, Bai. Zatik, biguna zebe eta gero txokolate gainen botatzeko, bestela treskantza eukiko jau. Sartuko jat. Bota berko niskike, 4 kilo, 5 kilo. Kendu. Kendu, bai. Eta ze, eoteko fuertio, hobeto oteko, traineru pixu keltzeko, zein dek helburua. Karo, hor limite baziok, baina peso potentzia, izateko hor peso potentzia honan bila, baina karo, gorputza ez baiz ondo flakatzen indarra junitek. Eta indarra jote bali Flakatu behar de, baina grasa, ez muskulu, ez da? Oidek, ondo flakatu berdi. Eta horidek, egurra eman, ez Oidek da? egunero entrenatu, eta haua pixkat itxi, o jatekena garbila jan, olako gauza gutxi. Olako gauza gutxi. Ni gehi esan- Bueno, astian behin alde zua egurra eman, ose oigandetan naikena jatiakak edo nola. Jendia ziok ez du nahiten, nik iteiat. Vale. Bestela ez di funtzionatzen ondo hori gabe. Claro, burua ondoki berde, eta hori bai burua ondokitzeko. Gaina azten hau pentsatzen hau jango nik, besti ere bai, uare bai, eta gero azkenen hola bilenen, tortzen momentu bat, ja esteken aguantatzen da, kristo natiborra daiteka. Ja, eta okerro izatek, ez da? Horre iritsi baina noren nuo, nahi jat, noizen behin zehose gutxi jan, eta listo. Bueno, txe, hau jarriko ziot ikusiko zu. Botako dau txokolatia hemen geho beste horri gainetikan, eta bingoet gero aprobetxatzeko erabiltzen deuna. Ikusiko, hola ingo jau, hemen botako ziot, eta gero galditzekenak ikusiko plastikokin oso ondo jasoko jau. Eta hemen ingo jatenek, hau honea bota. Bueno, eta hiri, esan dek leheno urte batzuk gatzez eizkikela, baina ik nun ikustek ire burua arrauna guztekenian, arrauna utzikoek, hori joko arraun taldieztek utziko. Egile esan oso barneratuta, zekat hori joko zen hori jotarri izatian zena, eta aitak pixkat jenetan pasaziak, klubagatik eusar gauza ite hori, eta igual, karo, hau familiak nintzen berdik, baina gustatuko litxaiak esku bat botatzea direktiban, kluban alde gauzak iten segi, eta ja pasan urten ja zenbait gauza iten lagundu nitzen, o bueno, nire eskutxo bat botan nitzen, baina, karo, arraunen egon da ezindek, burua ezindek egon, beste gauza batzuetan da hon, baina gustatuko litxaiak arraulai traineru neoteko balio estilatenen, direktiban eskutxo bat bota, o jake maixuan hauken gaztei erakusten entrenatzaile bezala gazte txona, o ibilitaniok, uste bete, baina gautzi ni, azkenen Dania ezindek iritsi lana kanponitek, oan etzeka lantoki fijua, baina, eta karo, urrutitok atzera zaiak denboik etzekat, bai atzeko, eta entrenamentu, gehi nere lana, gehi estik ematen, da orduan utzi nint. Torreko ituk. Garaiak. Bueno, eta zertan iten dek lana? Zertan ibiltzea? Irakasle bezala, ibiltzen hauk. Vale, ona. Egila esan, hasi nion, kirola eta haimeste gustatuta, esiketa fizikot aldetik hasi nion, baina gero pixkanaka esiketa berezi aldea salto inditat, eta gaur egun hauk entzumena eta mintzairako irakasle bezala jardutu nauk hemen, aurten hernan iniok. Vale. Hoixe, hor, guztua nahiek. Ume gustatzen eskiak, erakustia ikear ikustezeak. Ume baldakak, ume ikan. Ez, ume iketzekat, ondikan. Azkarrek izan dek, hori bai, Andriak esango ikela, noiz. Leno esan dek lana eta alkartia eta... Bai, ondikan ez, ondik beste urte batzuk gatzea eskik. Bizitzaz gozatzeko umei gabe bintzat. Dudi gabe. Bueno, hemen, gehatze zaiguna da, bakarrikan hau esei gainetik bota, baino, behitu sakingo deuna da, hau handikan biun samarra dago, pixkat itxoingo jau ostutzia, eta segituan bueltatuko gea, baino gainetik botatzeko, eta plateraratzea. Guantxe gatoz. Bueno, lagunak, ikusi zuen hemen zeitxura, Andoni harra indiu gaurkoan ebai, Hori ziok, bueno, oso ikan honik, Oso ikan. Bai. Bata bestia gainan jarri eta barroa. Eta barroa. Ona indiu. Bueno, horre imailok azkenengo ikutua gola. Bai. Indiu gaurkoan ebai, earra. Bueno, eta hauxe,
Este, orduan saiatuko gaiziten, ez da? Bai. I hori joan bertan, hau, ite genian kasoin, Bai. Kasoi. Argazkia bialduko izuet. Argazkia, ia izi. Horge janik ingotea deta. Hala berdi. Bueno, hau hemen txutziko deu. Eta, hoxe, bikain, ezin jo beutziek. Hain, goilar hartuko diten mendikan. Eta bakizue, gauza gutxikin, askotan gauzak hobeto behartzeitukela. Orduan, hau, holaxe jarriko jau. Elatuan bolatxo bat izango gauan bezalaxe. Ja. Ai, ama. Indio gaurkoa beza, simple. Horrelaxe. Iriki eta barruen sorpresa, txokolatia eta karamelua. I, eskerrik asko tortzeatik jarraitu arrakasta asko ukitzen, hori joa txapelen bate eman, eta sautzako utzi baten bat, enbatantzako utzi, Saiatuko baitu. Bueno, lagunak, ondo pasa, eta biarra. Venga, Pelayo.